Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Ajeak ondo, Reala eta Atletiken arteko partidak atzo loak kendu zien askori. Bai, aitzaki gutxi behar du jendeak festarako, baina gu lanera etorri gara, eh? Utzi futbola alde batera eta atera hemeroteka. Ino, komandante txapela jantzita etorri zaigu Goiuri. Bai, gainera komandante Che Guevara. Aprendimos a quererte desde la histórica altura, donde el sol de tu bravura le puso cerco a la muerte. Aprendimos a quererte desde la histórica altura. 1960ko martxoak 5 Ernesto Che Guevararen argazki ikonikoa egin zuen Alberto Kordak, ezagutzen duzuen argazkia, kamiseta guztietan agertzen den hori. Bezperan Habanako portuan itsasontzi batean izandako leherketan hildako marinelen hiletan izan zen. Argazkilaria Revoluzion egunkariarentzat izan ari zen ekitaldia jarraitzen. Irudia argitaratu gabe egon zen Che hil eta iraultzaren martiri bilakatu zen arte. Jim Fitzpatrick artista irlandarrak argazkia editatu eta irudi bilakatu zuen. Sinbolo honen gehiegizko erabilerak askotan edukia desitxuratu badu ere, historiako argazkirik ezagunenetakoa izaten jarraitzen du. Aprendimos a quererte desde la histórica altura, donde el sol de tu bravura le puso cerco a la muerte. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Tu mano gloriosa y fuerte sobre la historia dispara. Goazen pertsonaia ikoniko gehiagorekin, gaurko egunez jaio zen Rosa Luxemburg, poloniar teorialari marxista, filosofo, ekonomialari, gerraren aurkako aktibista eta sozialista iraultzailea. Eta jakin bazekien, hainbeste borroketan aritzeak etsai asko agerraraziko zizkiola. Alemaniako militarrek atxilotu, torturatu eta hil egin zuten. Gorpua Berlineko Landwehr kanalera bota zuten. Egun, bere omenezko eskultura bat dago bertan. Hil aurreko egunean gutun bat idatzi zuen eta bertan iraultza lehenago edo beranduago gailenduko zela adierazi zuen. Bihar berriz ere burrunba eginez iraultza zutituko da eta aldarrikatuko du zuei izua eraginez tronpeta soinuen artean izan nintzen, ba naiz eta izango naiz. Iraultzaile batek anelidoak ikertzen, zenbat denbora eman dezake iraultzaile batek anelidoak ikertzen. Ba, emakume batetik beste batera, gaurko egunez hil zen Ana Akhmatova errusiar poeta izan zen. 20. mendeko Errusiako poetarik gaienetako bat. 1965ean eta 1966an literaturako Nobel sarirako proposatu zuten, baina ez zuen saria jaso. Eta idazle batetik bestera gaurko egunez jaio zen Anjel Lertxundi euskal idazlea, literaturaren alor guztiak jorratu ditu, eleberri eta ipuinetatik hasi eta itzulpen eta saiakerara, haur eta gazte literatura ahaztu gabe. Zineman ere murgildu da 16garrenean Aidanez eta Kareletik filmak zuzendu baitzituen. Euskal idazle oparoenetakoa da Lertxundi. Liburu ezagunen artean dago Zoaz infernura laztana, Ihesbetea eta Tobako odeiz. Ispilu parean, harro irri egitean, eme oldarkorretan negarrari, beldurrik ez dioten gizonetan, garminezko ezpainetan, txiste. Aizue, eta greba ugari gaurko egunez, 1922ko martxoaren 5ean prostituta talde batek matxinada hasi zuen etxe jabeen aurka Mexikoko Veracruz hirian. Errenta altuegia zela eta koltxoiak errez kaleak moztu eta greba hasi zuten. Hiriko maizter gehienak batu ziren eta horrela maizterren sindikatu iraultzailea eratu zuten. Ekintza txikiak ondorio handiak. Eta beste bat, 1943ko martxoaren 5ean, Turingo Fiat automobilgintza plantan greba hasi zuten milaka eta milaka langilek, gerran zen Mussoliniren erregimena kolpatuz. Kontua da, greba bizkor zabaldu zela Italiako beste gune industrialetara, eta egun gutxian 100.000 zirela greban zeuden langileak. Hurrengo astelehenean, martxoaren 8an hasi zen greba zabaltzen lantokiaz, haraindiko ekintzek hasieran ez zuten arrakastarik izan, baina PSIk Piazza Castellon protesta bat deitu zuen emakumeen nazioarteko eguna ospatzeko. San Petersburgokoa 1917an bezala bakearen eta ogiaren aldeko deia eginez. Horren ondoren greba trenbideetara eta beste lantegietara zabaldu zen, eta Sciopero Bianco izeneko protesta abiatu zuten. Horrek aukera eman zien langileei poliziarekin liskar zuzenik gabe greba egiteko. Mussoliniren amaieraren hasieratzat hartzen du historialari ugarik greba hau. Eta handik 6 hilabetera, irailean Alemaniak Italia okupatu zuenean, partisanoek armak hartu zituzten. Guk ez dugu grebarik egingo ordea, gaur ez behintzat, 2 orduko irratsaioa egin behar dugu eta gai ugari jorratuko ditugu gainera. Emakumeen etxeen inguruan arituko gara. Ermuatik Urruñara Euskal Herriak baditu hainbat aterpe seguro, aitortza egin nahi diegu. Eskerrik asko Zumaia, Orio, Irun, Donostia eta Arrigorriagako emakumeen etxeei parte hartzeagatik. Eguzkiak itzali ditu gainerako argiak, xorien kantak entzun ditut arian. Hotz egiten badu alboan nauzu, ederra zaude goizetan. Ifigenia Kakridoni artista greziarra etorriko da gurera, ahoz aho, ahozkotasunaren jaialdiaren baitan Euskal Herria bisitatzen ari da eta gure laborategira etorriko da. Iker Iriartek arrakala digitalaz hitz egingo digu. Martxoak 5 ditu gaur entzuleok, eta osteguna da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, bai, Naiz Irratian zarete eta gu prest zuekin kafea hartzeko. Zuekin entzuleok Eneko Iturbe Otamendi, egun on. Egun on. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandia, egun on. Egun on. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1142garrena du goizak. 10:18 martxoak 5, gu 3, hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri, bigarren kafean zarete bai, Naiz Irratian. Ba, hemen ari zaigu jaso berri dugun Gorka Santestebanen bertsoa sartzen, baino oraindik ez da horretarako momentua. Ba, esandakoa, egun on guztioi, gaur maite duten tartearekin abiatuko dugu, beti bezala gure saioa, baina hemen txatean dagoeneko baditugu hainbat mezu egun on gaztiak, Aritz Alkubila lur jota, Luton egongo da dio Gorkak, ze gaiztoak zareten, bai, Aritz Alkubila eta Aire Maila ere, bai, gaur gogoratu gara biekin, bai. Izatez ez gara izaten oso futbolzaleak, baina gaur Eire Mailak eta Aritz Alkubilak nahiko balute telefonoaren bestaldean kontatu nola sentitzen diren, guk ez dugu arazorik izango irrati minutuak eurei eskaintzeko, eh? Eta akaso, hemen laborategian futbolzale amorratu den bakarra, Xabi Arrieta izaki uste dut, maite dutak elkarbanatzea etorri beharko lukeela. Ez? Bai, etor dadila behintzat esatera Bai, denbora daukaguela, Xabi. Nola sentitu zen, atzo. Hori da, hori da. Baina guk maite dutekin jarraituko dugu eta tira, Eneko Iturbe eta Mendiz zuri dagokizu lehen maite duta. Nere gaurko maite duta da etxetik kanpo gosaltzea. Epa! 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 Bai, Aberatxe bezala. Hori da, bueno, aberatsa ez dakit, oso aberatsena dan nere etxetik kanpo gosaltze hori, baina bueno, asuntoa da, ba, aste honetan kaja bat iritsi da laborategira. Kaja bat iritsi da, ba, bueno, nolabait hojaldrezko boilo edo ez dakit nola esan, bueno, bai, hojaldrezko bajakiekin, eta nik aprobetxatu dut aste hau hemen gosaltzeko. Kafe bat egin dut. Ili kafea ona, eh? Bai, hori da. Kafearekin eta bolloekin, jak. Ja, etzen guk visualizatzen genuen, imaginatzen genuen aberatsen gosari hori. Nik irudikatu dut, Baina, bueno, baita aberatsen gosari hori ere izan daiteke maite dut bat. Osea, nik uste dut hau dena zaku berean sartzen dela, ze, karo, nik pentsatzen dut askotan. Etxean gosaltzen nago, baina denbora guztien paisaje bera daukat. Leihotik kanpora begira gosaltzen duzu, paretari begira gosaltzen duzu? Paretari begira. Paretari begira. Claro, paisaje bera daukat dela pareta bat, eta kitto. Paisaje daukat dala pareta bat eta kitto. Bai, kuriosoa. Xabi Arrieta, egun on. Egun on, bai. Hemen, futbolzalea poz-pozik. Bai, gaur bai. Atzo Oscarsonen profezia bete zen. Ez? Eskatzen zion armaiak horri Oscarsoni Sevilla eraman zitzan zaleak. Bai. Baina gola berak sartu zuen? Ez, baina Ez, baina Orduan- Igual dio, ez, Berdin, berdin. Oskarsoni nik uste ez zaiola eskatzen. Ez dakit, taldea bizkarrean hartu eta garaipenik lortzea, eh? Baina, ez dakit. Bueno, Xabi jakingo du beto. Helburua Sevilla iristea zan. Hori da. Ja lortuta orain hurrengo pausoa. Ojo, Aritz Alkubilak dio nahi duzue. Zer nahi dugun? Zera, Telefonoz. Telefonoz hitz egitea. Bai, ba, deitu diozu, a ber. Bale, itxoin, baina ez dugu bukatu Enekorekin, hola, Bai, sí, Eneko, baina, bueno, Enekoren gosari izan da pixkat, a ber, ete guau, ez? Pixkat hola. Bueno, ba, begira, niri gustatu zait, guk irudikatu dugula zerbait hain eskura ez daukaguna, eta bere maite duta dela oso egingarria den zerbait. Hori da. Eta egia da, gure laborategia dela kafetegia asko baino goxoagoa eta politagoa. Hori ere egia da. Hori da, eta hemen gosaltzen dut beste paisaje batekin, ba, bueno, hemen kristalera badago, kale ikusten dut, jendea paseatzen, ez dakit zer. Ze gaizki aparkatzen duen jendeak. Hori da, bueno, batzutan, musikakin egoten naiz hemen, bueno, bada beste zerbait, ez da, etxean, ba, bueno, da nahiko monotonoa eta esan detena, paisaje bat dala, dakatela, dala pareta txuri bat eta kitto. Tira, ba, ondo dago, guk hainbat gauza dauzkagu zuekin elkarbanatzeko. Batetik, segituan Aritz Alkubila izango dugu telefonoaren bestaldean. Eire Mailak audio bat bidali digu, eta Akaso entzun ahal izango dugu. Eta horrez gain, Gorka Santestebanek ere bertso bat bidali digu. Nik hemen overbooking dauzkat. 37 kanal dauzkat funtzionatzen gaur irratiko mailean, den dena a full. Baina lehenik eta behin gaur Larraitz Otazuren urteak dira, eta Gorka Santestebanek ez du aukera galdu bertso bat bidaltzeko. Zorionak Naiz Irratiko teknikariari, Larraitz Otazo, zure urtek betete dituzu gaur gaurkoz. Ondo pasa gaurko eguna, teknikari zuri Larraitz, Hodei abeslari, Pantxu zela, Durangoko azokan ikusi. Urte askotarako gure Larraitz, musu zuri bati. Gora Naiz, irratia gora, gora guinak ikasi. Martxoaren 5, Larraitz Otazori urtebetetze bertsoa botata. Nik azkeneko esaldia ez dut ulertu, Gorka. Esan beharko didazu idatziz ze esan zuen, ze hor pixkat galdu egin gara, eh? Egia esan hemen, a ber, a ber, a ber. Gora naiz. Gora naiz. Irratia gora. Irratia gora. Gora uhinak ikasi. Gora uhinak ikasi. Dakigu garbi, baina ondo dago. Larraitz, Otazok dio mila esker. Eta guk mila esker esan behar diogu Aritz Alkubillari telefonaren bestaldean dugulako. Alkubilla, egun on? Egun on, egun on. Bueno, egun on esateagatik. Bai, pentsatzen dugu. Zer moduz zaude? Ba, bueno, tristetxu, Oh. baina bueno. Ezin dugu esan ez genuela espero, hori argi dago. Hori argi dago, bai. Bai, bota. Alkubilla, nik badaukat iragan futbol zale bat. Badaukat iragan bat futbol kazetaritzan. Eta orduan gertatzen zaizkit bi gauza. Bat, futbolaz ulertzen dudala, baina futbolaz ez dakidala gaur egungo jokalari batzuk ez ditudela ezagutzen eta horrelako gauzak. Atzo partidua ikusi nuen kuadrillarekin, eta nere sentsazioa izan zan, Atletik pixkat, jokoz justu xamar dagoela Alkubilla. Bai, hori argi dago. Atletikek ematen duenera arte, osea, ez dauka jokoa, jokoz oso, bai, oso justu dabil, eta gainera, normalean intentsitatea eta eskatzen zaio, eta atzo, hori aurkitzeko ere kostata. Beraz, tokatzen zena, azkenean tokatzen zena. Alkubilla, nik hala ere, nolabait, atzo Naiz, etxeak, Naizek, naiz.eusek, elkarbanatu zuen, eduki bati egingo diote referentzia. Atzo gertatzen zena, gertatzen zela, datorren apirilaren 18an Sevillan egongo dela, erretetxeari txistu egingo dion talde bat. Aha. Bai, irakurri nuen editoria, egia esan horrekin ados, ez da, azken finean, bai, aurkariak gara eta Real eta Atleti, kirol arloan oso, bai, aurkariak gara, baina gero gauza asko daude batzen gaituztenak eta Atletico Madrid eta, bueno, berez ordezkatzen duena talde horrek eta bere, bueno, Frente Atletico eta horren guztiaren aurka, zalantzarik gabe, Atleti zaleak horren aurka gaude eta nola ez, erregeak eta Espainiako himnoa eta silbatuko duen taldearen alde egongo gara, hori argi dago. Nahiz eta, bueno, gustatuko litzaiguke gu hor egotea, baina, bueno, gauza batzuk futbola baino askoz garrantzitsuagoa dira, hori argi dago. Ze ona, Aritz, bai, esango Juri. Nik futbola zaratago ze nik ez dakit, ezertxo ere ez futbolaren inguruan, niri interesatzen zaidana da, zer egin zenuen partida bukatu zenean Alkubilla. Osea, da, triste jartzen zara eta orduan ja da, etxera noa eta etxera noa, edo parrandarekin jarraitzen dugu, ze gertatu zen? Hombre, etxera, anoetan nengoen, eta gero, bueno, BlaBlaCar bat hartu behar genuen, ez dakit zenbat denbora hortik ateratzeko. Ostra, nahiko zingira dena, Alkubilla? Bai. Eta, bueno, hortik ateratzeko, ez dakit zenbat jende, ez dakit zenbat denbora, eta gainera ba, luzatu zen, etxean baldin bazaude, ba, bueno, ba, ateratzen zara, lotara joaten zara, eta dena pasatzen da, baina, jo, hori ez da sufrimendua luzatzea, eh. Boh, atzo bizi izan genuena hor. Baina, bueno, tokatzen dana, futbolaren gauzak. Hori da. Hori izan zen partida eta gero, baina partida eta lehen bota genuen juerga hor, <laughs> soziedade batean bazkaldu genuen, gero hotelera joan ginen harrera egitera, bueno, eta sekulako jaia Realzaleekin baita hortik nahastuta, eta, bueno, horrekin geratzen gara. Azkenean, ba, bueno, gero futbola da, sartzen ez bada pilota, ba, galtzen duzu, baina kontatzen duena da aurrekoa. Zer egiten duzun lagunekin egotea eta hori dana. Xabi Arrieta klasetik zuzenan egin zuen bidea Anoetara eta Eneko Iturbek egin zuen Xabi Arrietaren ordenagailu portatilaren zaintza gaur goizera arte. Hori da. Hori da, gosaltzera etorri da, bi ordenagailurekin gaur, Hori da, bai. Eneko Iturbe. Xabi, zuri eman zizun denbora aurretik pixka bat ospatzeko edo? Saiatu ginen ospatzen, partida eta gero. Ah, eta gero, aurretik justu iritsi zinen. Bueno, denbora auki Ah, pixka bai, ibili zineten. Denbora auki genuen moldatu ginen. Partida eta gero, bueltatxo bat eman genuen, Donostitik, baina ez genuen lortu nahi genuna, eta etxera buelta. Bueno, nahiko suabe orduan. Zintzo. Okerrago joango ahal zan. Nahi dugu jakin Leire Maiak nola bizi izan zuen. Egun on, bueno, aspaldiko, eh? <laughs> A ber, ba, ze esan, eh? Nekan inongo intentzioikan partido hontaz pentsatzeko gaurko egunean, <laughs> ze egia esan, ez zan gure aldea eroi, eta nahiko garbi ikusten honetara eroiko, eh? Baina, bueno, disgusto pixatekin, baina, ja, bueno, esperotakoa, enun gehi espero egia esan, ta atzo nekan intentzioekan ere ez, ikusteko eta ezer, baino, betire telebista piztuta parian baldin bakazu, ba, ero itezea. Ta bueno, ba holaxe. Behintzat Sevillako dirua aurreztuko dugu, orain dela pare bat urte joan ginen, da, ta, bueno, ondo pasa genuen, gure kopa hori izan zan, ta horrekin gauerko. Ale. Ze tristura, Leire Maiaren ahotsean aizue. Bueno, hala ere, hain triste ez daude, ze gauza bera esan dute, biek. Espero zutela. Orduan, espero Bueno. baldin baduzu Bai, espero zuten, baina realzaleak ere atzo espero zuen Atletikek buelta emango ziola. Nik inguruan ditudanek behintzat. Bi taldeek inork ez zuen espero pasatzea. Ah, ara. Nahiz eta Realekoak aurretik jun, 1-0, lehenengo partidatik, pentsatzen genuen gol bat gutxienez sartuko zuela Atletikek, eta Atletikek pentsatzen ezinezkoa zala behaik partida irabaztea. Ja pixka bat hau el chiringuito bihurtzeagatik, gaur bigarren kafea chiringuito mood. Ez, mesedez. Alkubilla, Arrieta, Realaren aldeko penaltia, penalti izan zen, hitz batean nahi dut. Hori ez da penalti, vamos, ni pa atrás. Hori ez da penalti bizitza osoan ere, osea, ez zen penalti izan, ez zen penalti izan. Guztiz ados. Zuk ere uste duzu ez zela penalti izan. Zelaian ez dun ikusi, gu aitakin egon hitz egiten, de repente, aldaketa egiten eta penalti. Orduan clarísimo ikusi nun. Pitatu zean clarísimo, gero ikusi nun errepikapena, pff, penalti hori opari bat. Bueno, asuntoa da, hortaz konturatu zen norbait hor zelaian, ni behintzat ez, jendeak ez zekien zer ari zen begiratzen edo Baina ez dakit, oso arraro izan zen, osea, futbol modernoa, eta bueno, horrelakoak gaur, ja, gertatzen dira, baina, bueno, hori pitatzea. Egia esan, niri gaur egun futbola ikustean zalantza hauek sortzen zaizkit. Nik atzo, bai ikusten dut Atletikeko bi jokalarik ez diotela uzten Realeko jokalariari errematatzen. Orain, gero etorriko da, jo, baina horrelako 17.000 ez dira pitatzen, eta hau eta beste, eta hor ja galdu egiten naiz, gaur egungo futbol moderno honen arbitrajea pixkat metafisikoa bihurtzen ari da, eta egia esan, ez naiz gai hortan aritzeko, baina nahi nuen zuen iritzia jakin. Alkubilla, hemendik besarkada handi handi bat, gaurkoz honarte, atzoko derbiaren tartea izango dira, Jon Garate eta Enparauak Naiz Irratian horrelako analisiak eta bestelakoak egiteko, atzo ere Naiz Irratian kontatu genizuen partida, baina guk gaur goizean eta erabat inprobisatuta, ze hau ez genuen uste, baina hasi gara hemen brometan eta Alkubilla eta Leire Maia oso bizi ari ziren entzuten, eta ba, horrelaxe suertatu da Alkubilla, besarkada handi batean noiz zatozen hemendik bisitan. Oso ondo, besarkada bat zuei bueltan. Zaindu. Eta entzuleo, goizeko 10:34 segituan gai serio-serioetan murgildu behar dugu, baina maite dutak amaitu beharko ditugu. Goiuri, zure maite duta zein da? Bueno, ba, atzoko maite dutetan Enekok erakutsi zigun jolas bat. Txartel, puntu zizi. Eta nik ez nuen ezagutzen, atzo azaldu zigun nola jolasten zen, eta gaur, oraintxe bertan sartu naiz, eta asmatu egin dut lehenengoan. Lehenengoan? Lehenengoan asmatu dut, eta orduan sentitzen Nik gaurkoa ez dut asmatu. Opa! Ba, lehenengoan asmatu dut, eta orain sentitzen naiz munduko erregina. Ni naiz garaile, eta ez reala. Wow. Hori nere maite duta. Arrieta, zure maite duta. Mikrofono itxita daukat denbora guztian. Nago entzuleok Xabi Arrieta denbora guztian galdera bat egiten dut eta behatzarekin horrela seinalatzen mikro itxita daukat. Eskerrak adi zauden. Ez dakit Goiurina maite dutan, edo bere burua besteen gainetik jartzeko dan. Lehenengoan asmatu dut. Beef, beef. Ja, pixka gehiegitxo, ez da? Hoberena naiz. Pixka gehiegitxo, ez? Onena naiz. Zer, hemen daun tipa listana, ez da? Agian tipa listana ez, eguzki loreetaz gehien dakiena, bai. Epa. Ah. Pista daude. Bai. Bueno, gaur atera den gaia da, non ekoizten da eguzki lore gehien, ez da? Hori da. Edo, bai, Hori da. toneladatan. Hori da. Eta ezin dugu esan noin dan. Alerta spoiler jolas hontan zabiltzaten ontzako, ez zaratela ba milaka izango Euskal Herrian espero dut, eta esan dezakegu zeri buruz ari zareten. Errusia. Errusia. Baina, Errusian zergatik hainbeste eguzki lore? Ba, Errusian eta Ukranian da munduan eguzki lore gehien ekoizten dituzten Nik ez nuen espero. Bai. Ez dakit, Siberia ikusita Zergatia esaten ez dut. dakit. Pipen prezioa, pipak hola esaten du euskeraz, pipa, ez da? Bai. Bai. Ez da. Pipen prezioa igo egin da gerraren ondorioz azken urteotan, nik aspaldi ez ditut pipa jaten, baina. Ez da nik ere ez dakit. Ez dut uste. Ez dakigu, ez da. Bueno, nire maite duta da diot hemendik, ze ederra den larun batean magia poteoa dagoela Ordizin, eskerrik asko Mai Gorostiaga hau antolatzeagatik, ze ederra Maiekin kafea ta magia. Gero egongo da Mai Gorostiaga gurekin, eta baita Ifigeneia Kakridoni ipuin kontalari greziarra. Eneko atzo parranda asko, aurten joango zea Zizurkilgo jaieta? A ber, Zizurkilgo jaietan izango naizen edo ez, hoi da galdera bat nahiko, ez dakit, kuriosoa, eh? Noski izango naizela eta Baina hilabete asko falta dira. Bai. Bai, horregatik, ez dakit. Bueno, guk bi festa dazkagu. Claro. Batekin ez du nahikoa eta bi. Zizurkil eta Zizurkilgoran artean banatzen dira festa horiek, edo bi festa orokorrak bientzako? Bueno, dira berez Zizurkilgoiko festak eta bekoak. Baina, Epa. bai, bekoa da orain zure mobila lurrera erori dena. Bai, hori da. Baina bai biak oso onartuak eta bietan parte hartze handia daukagu zizurkildarrok. Ados, ze ona, ze ona. Goiko festak, baten batek etorri nahi baldin badu, abuztuan dira, 15 inguruan, Donostiko jaiekin, ba, bueno. Ah, beraz, masifikaziotik ihesi, Zizurkilgorara Bai, hori da. plan ederra. Hori da, bueno, nik proposamenak bota jartzen ditut hemen, eh? Eta bestela, iraila hasieran Zizurkil bekoak. Gauza bat esango dizut, eh? Pantxoa eta Peioren kontzertua baino bezain urruti geratzen zaizkit abuztua eta iraila. <clears throat> Diot Pantxoa eta Bueno. Peio, ze oraintxe hori da, ez? Urrutien daukagun euskal kontzertu... Noiz dira? <clears throat> Noiz dira? Urtarrilen. Pantxoa eta Peio, ba urtebete falta da, kasi. Jakinarazi zutenean urtebete luze falta zen, eta orain dela gutxi izan da, ba 11 hilabete barru. Bai, uste, Ba, oker ez ez baldin duzu asmatu, ez da urrutien daukagun hitzordua. Zein daukagu urrutien? Bulego? Izaro. Izaro pixka bat urrutiago. Eta Urtarrila bulego ere hortxe ibiliko da. Eta ETSren Bartzelonako hau, osea, bueno, igual diola, aurrera egingo dugu. Hemen Edita Brokosek dio egunon, behingoz, Edita ez da misterio, bilbotarra naiz eta Euskal Herrian bizi naiz, bai. Ah, baina Bilbon ez zara bizi orduan. <laughs> Edita Brokosek. Dantza aparta 44, Goiuri egunon, non gosaldu duzu? Ba, Goiuri gosaldu du bide biden zen, nirekin gosaldu du. Oraindik ez didazue kaferik zerbitu dio Gorkak. Ah, etorri beharko duzu. Guinak ikasi. Zer dira guinak? Ez dut, ah, bere bertsoaren amaiera, baina ez dut oso ondo ulertzen. Alkubila gizajoa. Horiek egiteko badakizu zer egin, ezta? Ez joan. Atletik dio Edita Brokosek, Edita Brokos Atletik zale izango da. Eta Indiokerrek dio Izaro, oso ondo, Indioker adi adi zegoen hemen, Izaro dela urrutien daukaguna. Agian Izaro laster gurean izango dugu. Baieztatuko dizuegu, baina hemendik ibiliko da ondo bidean, laster xamar. Aizue, ba, maite dutak, amaituta, nere maite duta falta da. Atzo kuadriarekin partidua ikusteko aitzakiarekin, maiatzerako bidaia antolatu izana. Eta tartean nere kuadriari kaiak plan bat sartu izana, hola, <laughs> Eta esan daiteke nora zoazten? Ba, Baionara goaz. Ah. Bai. Ara. Bai. Eta Euskal Baionan Herriko Baionara edo Galiziako Baionara? Euskal Herrikora, ze atzo norbait, alojamendu bila ari zen, Galizian bila, bai. Ez, Euskal Herrikora. Galizikora ziurrenik hurrengo astean joango naiz, Goiuri. Aixu. Bai, akordio orkestrarekin Galizian kontzertua daukagu, eta han Baiona inguruan igual bazkalduko dugu egunen batean. Baina kontua kontu, hauxe nere maite duta, goizeko 10:39 ditugula, eta hasiko garela, bueno, hasi gara aspaldi, baina murgilduko garela, gai serio hauetan. Xabi Arrieta, bihar arte. Bihar arte. Jo. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Don't ask me why, 'cause I don't know it. Whenever I can, I hurt myself. And I don't want to feel that way. I don't want to go out and play. I don't know. Naiara badoa emakumeen etxeruntz. Hitzordua dauka abokatuarekin. Banandu egin nahi du, baina alabaren kustodiak kezkatzen du. Atarian topo egin du Maria Luisarekin. Dantza ikastaroan izena eman du. Berez dantzarena aitzakia da. Berak bilatzen duena komunitatea da. Eta topatuko du. Edurnek eta Magalik ere izena eman dutelako. Ez da beraien lehenengo aldia. Urteak dira emakumeen etxea ezagutzen dutela. Pentsa, mendi irteeren taldea ere osatu zuten eta orain hilabetean behin antolatzen dituzte txangoak. Mia Valentina oraindik ez da ausartu irteera horietara, baina ausartuko da. Momentuz, berari egokitu zaio intersekzionalitateari buruzko hitzaldia antolatzea. Han dabil esatekoak prestatzen buru-belarri. Batzuetan egongela, besteetan bulego, eta noizean behin laborategi den gela horretan. Ohea jarri ezkero ere erabiliko luke norbaitek. Beharra badago. I am falling. Pushing myself as hard as I Baina oherik gabe ere, aterpe bihurtu dira emakumeen etxeak. Topaketetarako guneak, arnasguneak, komunitatea eraikitzeko lekuak, berdintasunaren alde borrokatzeko espazioak. Gela bat norberarena zioen Virginia Woolfek. Bada, etxe bat guztiona aldarrikatzen dute Euskal Herriko emakumeek. Etxe bat, edo hobe esanda, herri bakoitzeko bat. I'll stay. Well, I am lost and I need to find my place. 'Cause I am just Ermua izan zen lehena. Hala izan behar zuen. 2003ko martxoan inauguratu zen emakumearen topalekua, Euskal Herriko lehen emakumeen etxea. Etxea eraikitzeko osagaiak bazituztelako aurretik. 70eko hamarkadan Ermuko emakumeen asanblada sortu zuten herrian. Franco hil ondoren, beste leku batzuetan bezalaxe, mugimendu feminista indarrez piztu zen. Bazeuden borrokarako arrazoiak, eta horregatik emakume lantalde bat osatu zen. Talde honek bultzatuta, 1987ko ekainean emakumeen kandidatura izenarekin hautagaitza bat aurkeztu zen udal hauteskundeetara. Emakumez soilik osatutako hautagaitza zen, 15 bat inguru izango ziren. Eta herri desberdin bat erdituko dugu lelopean honakoak aldarrikatzen zituzten. Every mistake I make takes me away from my home. Udaletxeak erabiltzen dituen 890 milioietatik emakumeen behar sozialetarako papurrak ere ematen ez direlako. Ermuako emakumeek abortatzeko Londresera, Frantziara edo beste toki batzutara joan beharrean ibiltzea hipokritatzat daukagulako, Ermuako planina legeari atxeki eta 8 aste bitarteko abortuak egiteko aukera egon dadin borrokatuko gara. Edota gure bizitzaren denborarik gehiena pasatzen dugun gure etxeko lau hormek itotzen gaituztelako, lokalak behar ditugu bildu, hitz egin, irakurri, gure artean komunikatu, gureak pena merezi duela ikasteko azken finean. Oso gutxigatik ez ziren zinegotzi bat lortzeko moduko boto kopurura iritsi, baina prozesuan ekintza politiko horren helburuetako asko bete ziren. Baita, itotzen gaituzten lau horma horietatik at eraikitako etxe bat. Horrela gogoratzen zuen Marixabel Gerikagoitiak etxearen 15. urteurrenean. Gogoratzen dut, laurogeiko hamarkadan nola hasi ginen elkartzen asanbladako feministek lehenengo are eurokin. Eta ondoren, Pizpilu abesbatza,. Alargun elkartea eta abar. Denok batuta indartsuagoak sentitzen ginen. Era berean, orain dela 15 urte emakumeen ateak ireki ziren. A zelako poztasuna. Hainbeste gauza egiteko kapaza ginen. Dena dela, eztabaidak ere izan genituen. Guk, gure zentroa bagenuelako, beraz, beste egoitza baten beharra ez genuen. Oso argi ikusten zen. Berba asko egin ondoren konturatu ginen bakoitzak bai etxea eta bai zentroa bere funtzioa zeukala. Eta emakumeen etxeak mundu mistora irteko bidea emango zigula. Ermuaren atzetik iritsi ziren Balmasedakoa 2004an edo Durangokoa 2009an eta hiriburu bateko lehena, Donostiakoa. Urtarrilak 20 joan zena, danborkada bakoitzean paparrean odolusten bazaizu, jauregi asmatu honetako korridoreko hormak orroaka hurbiltzen bazaizkizu. Atzerria bostak hobea txulotik. Hirian eta inguruan zegoen desio feminista nabarmena zen. Desio bat zen, beharrezkoa zelako. Urteetan zehar indar kolektibo bat metatuz joan zen eta 2008an indar hori mamitzen hasi zen. 2010eko azaroan etxearen inaugurazioarekin amaitu arte. Baina testuingurua ondo ulertu behar da hau guztia ulertzeko, eta Arantxak kontatu digu. Bueno, pues auzoan nahiko mobimentu zegoen egian, eta hasi ginen emakume batzuk elkartzen, baina etxetan, gure etxetan. Eta izan nuen hor, holako bilera batzuk egin genituen, eta hor izan nuen asanbladearen berri. Bazen Donostian, Alhondiga, deitzen genion, merkatu, bueno, barazki edo fruta merkatua, gaur egun, bueno, zea, babes ofizialeko etxeak eta, bueno, zona hortan Duque de Manda zen, bazen holako merkatu handi bat, eta hor bagenuen, bazen, lokal, bueno, pues lokal bat, lokal handi bat, eta hor biltzen zian, Donostiko emakumeen asanblada, ez? Bueno, beraz, nik kasi ja sortuta aurkitu nuen etxea, eta egia esan, bueno, niretzat izan zen, leiho bat, irekitzea nere bizitzan. Ikusten nuen banuela barnean zerbait ez zetorrena bat gizarte edo, bai, gizarteratzen zan guztiarekin, eta hor sentitu nintzen, hor hori sentitu nuen, nere lekua. Eta orain, Okendon kalean daukagun hau, geroxeago orain dela 15, 16 urte eman ziguten, modu provisional batean, eta, bueno, pues, erantzuten du, ez? Pertsona bezala, ditugun edo ditudan oraindik ere behar horiek, ez da? Patriarkatu estruktural hau apurtzeko, bai? Beharra edo heteropatriarkatua berdin zait, bai? Apurtzeko, behar horietatik, nere behar hori asetzen du etxe honek. Hori sentitu nuen nere lekua, esan digu. Eta horixe izango zen hurrengo urteetan hiri eta herrietan zabalduko zena. Baina 2008an gutxienez hiru faktore bildu ziren etxea martxan jartzeko. Mugimendu feministatik bultzada historikoa metatu zen, bultzada hori berdintasun saileko teknikarien inplikazioak eta ahaleginak gehitu zitzaizkion, eta azkenik, berdintasun zinegotzi konprometitu baten laguntza instituzionala ere izan zuten. Zinegotzi hori Ainhoa Behola zen. Guk baino hobeto, berak kontatuko digu. Berdintasun gaiak, hartu nituenean, argi nekan feminismotik eraiki beharra nekala hura, eta beraz, lehenengo lana banekala emakume talde eta talde feminista, sare hori, eraikitzea. Beraz, bi erronka nagusiri egin behar izan nien aurre. Batetikan Ba, zegoen nolabaiteko talka edo, bueno, tensio historikoa kale militantzia eta parte hartze instituzionalari zegokionean, gaurko egunean ere badagoen tensio bada, gainditzen joan dena iruditzen zait, hautetsi asko feminismotikan, bueno, erakundeetatikan pasa garelako, baina duela 20 urte hori pil-pilean zegoen. Beraz, zen hori erronka bat zen gainditu beharrekoa. Eta bestetikan, banekien udal barruan, bazeudela erresistentzia handiak, zuzenak edo zeharkakoak, ba, feminismotikan, zerbait eraikitzeko garaian. Aurkitu nuen lehenengo gauza izan zen aholkularitza batzorde bat bazegoela, araudien aholku emaile batekin, baina inolako erabakitzeko gaitasunikan gabe. Eta gainera, bertan parte hartzen ari zirenen artean, askotariko emakume talde eta talde feminista ez ziela bertan parte hartzen ari. Beraz, lehenengo gauza izan zen haiengana guztiengana jotzea, proposamen bat luzatzea konfiantzatikan, zerbait desberdin eraikitzen hasi gintezen, elkarren aitortza eta errekonozimendutikan, abiatuko zena. 11 eztabaida izan genituen, araudi hura aldatzeko, araudia aldatzea lortu gendun idazkaritzaren kontrako txostenarekin, eta osoko bilkurara, eraman nuen gendun, hau, araudi hura. Argi nekelako osoko bilkuratik onartutakoak beste indar bat eta beste pisu bat, izango zuela, etorkizunean inork, aldatu nahi izan ezkeo, ba, zailagoa izan zezan, bai, hura egitea. Lortu gendun araudia aldatzea eta beraz ekin genion emakume etxearen prozesua eraikitzeari. Prozesu propioa, berezia, desberdina izango zela argi genekan, non emakume eta talde feministek beraien espazio propio bat, autogestionatu bat izango zuten, eta non udalarekin konpartituko gendun espazio hura kogestiotikan abiatuko zen. Espazio kritiko bat izango zena, eraikitzailea, askotariko iritziak kontuan hartuko zituena, sortzailea. Bueno, hura lortu gendun, behin-behineko espazio batean sartu ginen, horrek ere eztabaida dexente ekarri zizkigun, taldekideen artean, batzuk esaten zutelako, bueno, pues, bestelako espazio, duinago bat behar zela, eta neonek argi nekan, behin-behinekotasunez baldin bazan ere sartu beharra genekala, hurrengo legegintzaldian, batek zekielako zer gertatuko zen. Bueno, pues, ia 20 urte pasa dira eta behin-behineko izan zen espazio horretan mantentzen gera gaurko egunean. Eztabaidak interesgarriak izan ziren maila horretan, baina eztabaida oso interesgarria izan genuen bezala emakumeak kontxara estropadetara ateatzeako proposamena luzatu gendunean bezala. 11 trabei aurre egin behar izan gen momentu horretan, zorionez emakume taldeek, presioa barruan, kanpoan eta zeharka, egin zuten hori aurrera ateatzeko, eta gaurko egunean erabat normala, iruditzen zaiguna emakumeak kontxako estropadatan aritzea, ba, oso lan konplexu baten, ondorioa izan zen. Ahaleginak, indarrak, burokrazia, prozesu administratibo, tekniko eta juridikoak etxea ekipamendu gisa onartu zen hiri antolamenduko plan orokorrean, eta udala eta mugimendu feministak hirian espazio posibleak bilatzen hasi ziren. Villa Soroa aukeratu zuten, 19. mendeko ategorrietako etxe zaharra. Hain espazio zabala eta atsegina edukitzeak ilusioz bete zituen emakumeak. Edurne Aperribai emakumea eta hiria foroko eta emakumeen kontseiluko arkitekto eta kideak egin zuen egokitzapen proiektua eta udalak bere egin zuen. Baina Villa Soroa egokitzeak denbora eskatzen zuen. Legegintzaldia amaitzen ari zen eta ezerk ez zuen ziurtatzen konpromiso politikoak hurrengo legegintzaldian iraungo zuenik. Beraz, bitartean, behin-behineko leku bat bilatu zen erdiguneko Okendo kalean. Etxe feminista bat, emakumek eraikia emakumeentzat. Ederra da hori, baina bidea, ai, bidea. Nola ez oztopoak, oztopoak eta malkoak, gainkarga emozional handia izan zuen prozesuak lehen lerroan egon zirenentzat. Emakumeen etxearen prozesua prozesu kolektibo bat izan zen, askotariko emakumez osatutakoa, sekulako ordu pilaren dedikaziotik abiatutakoa,. Eztabaidak, adostasunak, desadostasunak, horiek guztiak kontuan hartuta, osea, azken emaitza eta ondorioa izan zen emakume etxearen sorrera. Hainbeste urteren ondoren, ba, lortu genduna. Eta lortu gendun norbearen interes partikularren gainetikan, ba, interes komunitarioa, talde interesa egon zelako emakume etxe hori sortzia. Eta espazio desberdinak okupatzen genituen, gutako bakoitzak momentu horretan, ibilbide ezberdinetatik gentozen, baina lehenago esandakoa, elkarren aitortza bat eraiki gendun, elkarren errespetua eta hortik abiatuta, ba, elkarlan bat. Hainbatetan gainditu behar izan genituen trabak gaindituz. Espazio komun hartan adostutakoa ondorenik udaletxeko tripetan kudeatu behar nuen. Eta hantxe sortzen ziran niretzat, ba, ezintasunak, egonezinak, disgustoak, momentu hartan, Agurtzarekin batean nengoen, Agurtza berdintasun teknikaria ere. Gainera berdintasun ardura nekan bitartean neonek ere masterra atea nuen, eta bueno, Agurtzak eta biok sufritu gendun. Ondoren eta Agurtzaken ikusi zituen, ni zenbat egon ezin, zenbat malko ere <laughs> bota nituen, ba, emakumeok komunean, adosten gendun hura guztia ondoren artikulatu ahal izateko eta aurrera atea ahal izateko udaletxeko tripa desberdinen artean. Ze interesak bazeuden, horrek aurrera egin ez zezan eta hori zapuztu zedin. Eta bueno, pues lortu gendun azkenian, nik uste duten prozesu hartatikan guztiak atea ginela ahaldunduago esaten da askotan, baina bueno, aberatsago, politikoki, jantziago, eta personalki, eraikiago. Dudarik ez dut egiten, prozesua bera politikoki ikaragarri izan zen, baina bertan parte hartu genuen guztiontzat personalki ere, eta gaurko egunean hainbeste urteren ondoren, ba, oraindikan elkar maite degula esango nuke. Zaintza eremu bat izan zan, babes eremu bat izan zan, oxigenazio espazio bat izan zan niretzat, dudarikan gabe han eraiki genduna. Eta bueno, pues, 20 urteren ondoren, ba, behin behinekoz okupatu gendun hura, oraindikan okupatzen ari gara, baina, bueno, denbora eman eta nik uste duten dagokigun espazio fisikoa ere eskuratuko dugula. Ze politikoa eta soziala aspaldi eskuratu genuen. Ainhoa Beolak esan duen bezala, norberaren interesen gainetik talde interesa zegoelako. Horixe izan da etxe hauek eraikitzeko prozesuetan gehien errepikatu den mantra, interes kolektibo baten aldeko borroka. Azken urteetan asko aldatu da errealitatea. Tantaka-tantaka sortu ziren etxeak 2000garren hamarkadaren hasieran, eta 2020tik aurrera aldiz ate askoz gehiago zabaldu dira. 2018ko martxoko 8ko greba noski mugarria izan zen herri askorentzat. Urte hartako martxoaren 8an ospatu zen lehen greba feminista Euskal Herrian. 1,6 milioi emakume planto egitera deitu zituen mugimendu feministak galdera zehatz baina zuzen bat mahaigaineratuz. Zer gertatuko litzateke emakumeek planto egingo bagenu? Hala, Euskal Herriak mundu mailako deialdiekin bat egin zuen modu horretara. 2017an lanuzte txiki eta simbolikoak egin ziren nazioarteko proposamenari atxikimendua adieraziz. Urtebete beranduago, erronkari aurre egiteko aukerekin topo egin zuen Euskal Herriko mugimendu feministak. Emakume eta identitate disidenteak enplegu, zaintza, kontsumo eta ikasketa grebara deitu zituzten. Eremu horietan patriarkatu zisheteroaren ondorioz jasandako indarkeriari aurre egin asmoz. Askeagoak gure begiak, ero eta aske gure aurpegiak. Eta jolas honen erdian, ez daukagu kartarik manga azpian. Ego estutzen gintuzten hariak, gori itxutzen gintuen argia. Eskainidazu azken dantzaldia, dantzan. 2018ko martxoaren 8 hartan, 200.000 pertsona mobilizatu ziren guztira. Hiriburuetan zehazki, 70.000 eguerdian eta 100.000 arratsaldean. Mugimendu feministak egun osoko greba eguna deitu zuen eta sindikatuek lanuzteak. 200 herri eta auzoetan egin ziren ekimen eta mobilizazioak egunean zehar. Eta arratsaldean hiriburuetan lehertu zituen indar guztiak mugimendu feministak. Historikoa izan zen. Ez dakit ze plaka tektoniko mugitu ziren egun hartan, baina eragina Euskal Herriko luze zabalean nabaritu zen. Tartean, Arrigorriagan. Joana Etxeberria Simarro politika sozial eta feminista zinegotziak hala gogoratzen du behintzat. Gure herrian 2018 baino lehen, emakumeen etxe bat izatea herrian, bazen, emakume asko geneukan ametxe individuala, ez? Edo talde txikietan partekatua. Baina egia da, 2018ko martxoaren 8ko greba, izan zala, nolabaiteko mugarri bat, gure herrian, hainbat herrietan bezala. Izan ere, gure herrian sortu zen espontaneoki kriston mugimendua, greba hori antolatzeko, eta konbokatu genuen bilera bat, momentu hartan, kulturretxea zen eraikinean, ganbaran, oso momentu emozionantea izan zen, parte hartu genuen guztiontzako, eta han konturatu ginen ze importantzia zuen, espazio propio bat, izatea, ez bakarrik bilera bat egiteko, baizik eta, hainbat gauza antolatzeko, ez? Nik uste dut hortik hasi zen, gure kolektibitatean, hor hasi zen emakumeentzako etxe baten beharra. Eta zorionez, gero, amets hura, gauzatzeko kapaz izan ginen, ez? Eta gaur egun, kriston etxea daukagu. Etxe horretan, gaur egun eskaintzen diren zerbitzuak, batez be dira, alde batetik, etxeak antolatzen dituen ekimen feministak, ikasturteka, batez be, tailerrak, hitzaldeak, eta abar. Gero, herriko emakumeek, antolatzen dituzten ekimenak ere, espazio bat daukate, etxean. Eta gero etxeak eskaintzen dituen espazio, polit eta ezberdinak eta egoteko eta izateko. Adibidez, liburutegi feminista edo kafe txokoa edo bilera gela. Ze erabiltzaile edo erabiltzaileak ze profila duen, nik esango nuke bataz besteko adina izan daitekela 50 urte. 50 urteko herriko emakumea dela, gaur egungo erabiltzailearen profila. Nahiz eta egia da, gero eta zorionez, gero eta emakume migratu gehien, hurbiltzen ari dira, eta horrek suposatzen du, profil hori aldatuz doala. Gero, pertsonalki eta kolektiboki, gure herrian nik uste dut, etxearen existentzia dala batez be emakumeen artean sareak eta konplizidadeak ehuntzeko tokia dela. Bertan gustora egoteko tokia eta beste emakume batzuekin egoteko tokia. Askotan gure artean, elkar ezagutzen genuen, baina askotan elkarrekin hitz egin barik edo eta orain espazio horretan, hainbatetan koinziditzen dugu eta horrek ematen digu aukera, ordura arte ezagutzen ez genuen, emakume hori edo inoiz hitz egin ez dugun emakume horrekin, hitz egiteko aukera izatea. Eta desirak, desirak da gure etxea gero eta indartsuago izatea eta gero eta anitzago izatea. Eta batez ere, eta hori askotan komentatzen dugu gure artean, emakume gazteak ere topatzea hor, euren lekua, edo euren lekua, ez? Igual hori da orain gure ahulgunetako bat, emakume gazteak ez direla hainbeste hurbiltzen,. Eta, bueno, hori da gure erronketako bat ere. Etxeen izenek ere badute euren xarma. Arrigorriagako kasua entzun berri dugu. Lamia Enea izena du emakumeen etxeak prozesu parte hartzaile baten ostean erabaki zuten. Lamiak euskal mitologian emakume irudia hartzen duten izaki mitologiko altxuak dira. Naturari, sormenari, urari eta jakintza tradizional batzuei lotuak daudenak. Benetan aproposa emakume etxe baterako. Saregile aproposa den bezalaxe. Saregileak sareak egin eta konpontzen dituen pertsona da. Euskal Herrian historikoki emakumeek egin duten lana izan da sareak konpontzea kaian bertan eta taldeak osatuz, batez ere baxurako arrantzarako sareekin. Izen hori jarri zioten Orioko emakumeen etxeari saregile. Horretan jardun duten emakume guztiei omenaldi ederra. Miriam García eta Aizpea Esnaola saregile Orioko emakumeen etxeko langileak dira. Oso ondo ezagutzen dute hainbat urte iraun zuen prozesua. Eider Goiburu eta ni, Aizpea, hasi ginen garai hortan 2018an bueltan proiektu bat idazten. Udalea bidali genuen eta proiektu hortan zeon, galdetegi bat egiteko proposamena, herri galdetegi bat eta elkarrizketa batzuk. Eta diagnostiko bat egiteko baimena eman zigun, bueno, udalak lagunduta, eta guk, talde feministak eta guk sentitzen genuen behar hori eta nahi hori, ez zala guria bakarrik kontuatu ginen. Eta diagnostiko hortan ikusi zan, emakumek Orioko herria nola bizi deun eta nola sentitzen genuen. Eta aipamen eta aipu potenteak jaso genituen. Adibide bezala, kiroldegia, emakumeentzat bazala leku gogorra, kostatzen zitzaigula jutia, ez zala espazio segurua, bai, adibide bat jartzeatik, Pila bat proposamen eta behar zaudela identifikatu zian momentu hortan. Egun gutxiren bueltan inauguratu zuten Irungo emakumearen etxea. Orioko inaugurazio ofiziala 2023ko urriaren 15ean izan bazen, Irungoa urte bereko urriaren 21ean. 2014ean Irungo hainbat elkarte feministak udalari eskatu zioten udalerrirako emakumeen etxea bultzatzeko. Ekintza hori 2017-2021eko laugarren udal berdintasun planean jaso zen eta horrela tokiko erakundeak lehen aldiz hartu zuen bere gain berdintasunaren arloko ibilbide orrian hartutako konpromisoa. 2021eko aurrekontuetan finkatu zen etorkizuneko emakumeen etxea Iztillaga plazako lokalean kokatzea eta parte hartze prozesuari bultzada eman zitzaion. Azkenean, 2023ko irailan Irungo Emakumeen Etxeak bere ateak ireki zituen. Maite Cortina berdintasuneko ordezkariak kontatu duen bezala, 2014ean hasi ziren eskaera egiten, eta 2023 amaieran inauguratu zen etxea. Hamarkada bat etxea eraikitzen. Adreiloa baino garestiagoa delako konpromisoa. Nekatzen nau nostalgiak, ta batzutan esperantzak, nigan nahi ditut beldurrak, hanka sartzeak zalantzak, behingoz aldatu ditzadan, espektatiben orantzak. Berdin ez den ez hautua, ta erabaki behar. Etxe guzti hauek adibide gisa erabili zituzten 2023ko abenduaren 19an Kanboko Larrazkena gelan. Hego Euskal Herriko zein Frantziar estatuko hainbat emazteen etxeren esperientziak partekatzeko mahai ingurua antolatu zuten, iparraldeko euskal emazteen etxea eraikitzeko pausu berriak emateko. Bilera hartan erabaki zuten, izatekotan, kolektiboa, parte hartzailea eta emazte guztientzako izan beharko zuela. Eta 6 urteko gogoeta eta lan prozesuaren ostean, 2024ko udazkenean Ipar Euskal Herriko lehen emazteen etxea inauguratu zuten. Urruñan dago, Pausuko auzoan. Horrela, Euskal Herri luze zabalean topa ditzakegu emakumeen etxeak. Basauritik Urruñara, Donostiatik Burlatara, Iruñatik Gasteiza, Oriotik Durangora. Etxeak eraikitzeko botatako izerdiak eman ditu bere fruituak. Zumaiako emakumeen etxeko dinamizatzailea den Ester Eizagirrek honela definitzen du. 2021ean etxea zabaldu zenetik proiektuak herritarren babesa izan du eta urtero parte hartze datuak goraka doaz. Beraz, argi dago behar edo hutsune hori bazegoela, ez? Herrian emakumeek elkartzeko espazio propio bat izateko behar hori zegoela. Azken finean, lortu dena da Zumaian feminismoa zabaltzeko, elkar ezagutzeko, saretzeko, ikasteko, ondo pasatzeko, baina baita laguntza eskatzeko ere, espazio ireki eta seguru bat izatea. Feminismoa zabaltzeko, elkar ezagutzeko, saretzeko, ikasteko, ondo pasatzeko, baina baita laguntza eskatzeko espazio ireki eta segurua. Nori egiten dio kalte horrek? Gezurra dirudi horren aurka egon daitekeenik norbait, baina egon badaude. Etxe hauen existentziak berak kolokan jartzen dituelako patriarkatua eta belaunaldiz belaunaldi errepikatzen diren joera matxistak. Horregatik dira batzuentzat hain arriskutsuak. Urte honen hasieran urtarrilean Irungo emakumeen etxeak heriotza mehatxuak jaso zituen. Igande gau batean, etxeko helbide elektronikora mehatxuak eta gorroto mezuak iritsi ziren. Astelehenean, zuhurtziaz etxeko ateak itxita egon ziren. Baina salaketa jarri eta segurtasun neurriak hartu ostean, berehala ireki zuten berriro etxea. Eta horrelaxe jarraitzen du. Edozein emakumerentzat beso zabalik. Izan bedi hau, merezi duten aitortzarako aletxo bat. Ba, aitortzak egiten hasita, hauxe Goiuri Ezeiza Arandiarentzat hilabetetako lana dagoelako testigantza bilketa eta emakumeen etxeen historia honetan murgiltzeko. Nahi baduzue entzuleok, gaur saioa amaitu eta minutu gutxitara, gure webgunean izango duzue erreportaje hau entzugai. 11:13 gaur atzerapen pixkatekin, baina ez genuen erreportaje hau erditik banandu nahi, eta bagoaz azken ordukoaren bila Bilboko estudiotara. Itxaso Leon Kareaga, egun on. Kaixo, egun on Iñigo eta egun on entzuleok. Jakin dugu arrantzale bat hil dela ostegun honetan Donostian Igeldo mendiko harkaitz gune batetik itsasora erorita Lakuako segurtasun sailak jakinarazi duenez. Iturri horren arabera goizeko 8:00 pasata pertsona batek istripuaren berri eman dio larrialdi zerbitzuari Marabieta bidetik gertu. Larrialdietako zerbitzuek hainbat baliabide mobilizatu dituzte, besteak beste gurutze gorriaren ontzi bat gorpua handik gutxira erreskatatu duena. Kontatu behar dugu ere Berlinen hildako Europako juduen monumentuaren ondoan euskal turista bat larri zauritu zuen sastadaren egilea den errefuxiatu siriarrari 13 urteko kartzela zigorra ezarri diola Alemaniako hiriburuko eskualde auzitegiak. Erasoa 2025ko otsailean gertatu zen, 30 urteko euskal herritarra Berlinen zegoela turista gisa lagun talde batekin batera. Erasoaren unean holokaustoaren biktimen monumentuaren ondoan zegoen, 19 urteko errefuxiatu siriar batek ezustean sastatu zuenean arrazoi erlijiosoengatik antza. Poliziari egindako adierazpenetan erasotzaileak esan omen zuen juduak hainbat astez hiltzeko asmoa zuela. Doris Hutsch magistratua buru duen epaimahaiaren erabakiak partzialki asebetetzen du herri akusazioaren eskaera. Sebastian Sebenik, turista bilbotarraren abokatuak ordezkatua, 15 urte arteko kartzela zigorra eskatu zuena eta erasotzailearen defentsarena 7 urteko espetxe zigorra eskatu zuena. Fiskaltzak bestalde biziarteko kartzela zigorra nahi zuen auzipetuarentzat Alemaniako zigor kodeko zigorrik gogorrena hilketa saiakeragatik, lesio larriengatik eta Estatu Islamikoaren erakunde terroristako kide izaten saiatzeagatik. Eta gogora ekarriko dugu ere, Bilboko udalak esfortzu fisiko handiko jarduerarik ez egiteko eta eguerdiko orduetan aire zabaleko egonaldi luzeak murrizteko aholkatu diela herritarrei ostegun honetan kalimaren ondorioz partikula esekiak ugaritu direlako. Hortaz, aire zabalean ahalegin fisiko handiko jarduerarik ez egitea eta ahal den neurrian garraio publikoa erabiltzea joan etorrietan gomendatu dute, alergiak eragin ditzaketen agenteekin kontaktua saihestea ere, eta aire zabaleko egonaldi luzeak eta ariketa fisikoa edo ahalegina eskatzen duten jarduerak murriztea, batez ere egunaren erdiko orduetan. Horrekin batera, Bilboko Udalak dei egin du biziguneetako kutsadura mailen bilakaerari buruz informatuta egoteko. Informazio guztia Euskal Autonomia Erkidegoko airearen kalitateari buruzko informazioaren webgune ofizialean eskuratu ahal izango delarik. Eta hauekin geratuko gara, 12etan itzuliko gara informazioaren hariaren bigarren edizioarekin. Eskerrik asko bai Itxaso Leon. Goizeko 11:15, hemendik barkamena Itxaso Leon eta informazio zerbitzuetako lankideei gaur luze xamar aritu garelako lehenengo blokean, bigarrenak laburragoa izan beharko du bigarren kafean 12etara bidean. Ez dezatela esan, saiatu, ez zinenik. Ez dezatela esan, apurtu, ez zinenik. Zer dakite astun horiek, zure barne matxinadez, mamuei tiraka gailurrik ez. Ez dezatela esan, merezi, ez duzunik. Goizeko 11:16 ez dezatela esan merezi ez duzunik, hemen aitortzak merezi dituztenei egin behar dizkiegu eta Amai Gorostiaga Pozori gaur ere aitortza hori egin behar diogu. Ahoz aho jaialdia badabil bere lehen asteak dagoeneko atzean utzita eta pixkanaka aurrera egiten, eta Amai Gorostiaga Pozo gaur gainera luxuzko gonbidatu batzekin etorri zaigu. Mai, egun on. Egun on, bai, luxuzko gonbidatua. Orain dela 4 urte egon zan gurekin ere hemen bigarren kafea hartzen, eta gaur ez dakit laugarrena, egon beste bi kafe hartzeko prest Ifigenia Kakridoni greziarra. Ifigenia, egun on. Kaixo. Kaixo. Tira, egingo dugu, Ifigenia, nola oskatu behar dut? Ifigenia esaten du berak. Ifigenia? Ifigeniarekin, belarri prest moduko elkarrizketatxo bat hurrengo minutuetan, eta gainera kantu bat ere eskainiko digu berak bere gitarrarekin. Baina Mai, konta iguzu, nola joan da azkeneko aste hau, joan den astean egin genuen halako eguneratzea, ahoz aho 2026 honen programan, azken astean ere hainbat hitzordu. Ba, bai, komentatu genuen bezala, ez? Ekaitzek baldin badaukate izen bat, eta badatorrela ez dakit ze hurakana eta ez dakit ze zikloia, ba guk hemen badaukagu gure asteak, ez, jaialdian, eta Estrella Ortizen hurakana pasa zala ja, eta aste honetan ba, murgildu gara ba Ifigenia Kakridoniren astean, ez? Bueno, Arrasaten umentzako saio superpolit bat eskaini zigun Hodei Arregirekin batera, atzo Ibarran egon zan ere bai super hunkigarri helduentzako ikuskizuna oso polita, oso borobila esango nukela, gaur Iruran, eta bihar ba, agurtuko gara Ifigenia, gala zoragarri bat ingo degulako Iruñan, Nafarroako liburutegi nagusian. Bueno, martxoak 8eren harira gertu daukagunez, ba, 4 emakume puska egongo dira oholtzan, ipuinak kontatzen, bai euskeraz, bai gaztelaniaz, Ifigenia Kakridoni greziarra, Andrés Roldan kolonbiarra, eta gure anfitrioiak, ba, Amaia Elizagoien eta Dorleta Kortazar. Ahoz Ahozkotasunaren gala nagusia arratsaldeko 7:00 izango da. Bueno, ba, Nafarroako liburutegian, ez? Bertan patioan, Iruñean, eta hori bihar ostirala izango da horretarako hitzordua. Segituan, Ifigeniarekin hitz egiteko aukera izango dugu mai, baina zer dakar, zer du nolabait bere imaginarioan, greziar ahozkotasunak ze berezitasun edo zer eskaintzen dio oso jaialdiari? Ba, alde batetik mitologia askotan aipatu degula, ez? Gure aitzindari da beti Greziako mitologia. Baita ere tradiziozko ipuinak. Bera, kontatuko dut askotan guk kontalari ikusita nola mugitzen direla, aktuatzen ez daudenean, <laughs> asko ikasi dezakegula, ez? Eta Ifigeniai gusta zaiola izugarri jendearekin hitz egiten. Bai, kaletikan, bai, eta txokok, ikusi nahi ditu ere. Atzo adibidez, bera bakarrik bere kabuz igo zan Izaskun mendira <laughs> paseatzen eta baserrik ikusten eta horrelako, ez dakit, jendearekin gerturatzen da, gauza, pertsonak ezagutzeko, ez bakarrik istorioa edo turismoko ikur handienak, baizik eta ze kontatzen dute jendek, eta horrek asko esan nahi du, ipuin kontalari bati buruz, eta esango nukeela hori gero erreflejatzen dala bere lanean. Bueno, Ifigeniari galdetu nahi diogu ere, Ifigenia, orain dela 4 urte egon zinen hemen, Euskadin, aurten bueltatu zara. Zer iruditzen zaizu Euskal Herria? Aldaketarik nabaritu duzu azken 4 urte hauetan? Καλημέρα. Είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι ξανά εδώ, στη χώρα των Βάσκων και ευχαριστώ πάρα πολύ το Μάη και το φεστιβάλ ΑΟΘΑ που με έφερε. Με ενθουσιάζει πάρα πολύ ο τόπος εδώ, η φύση, τα ζώα. Παίρνω τα βουνά, κάθε μέρα περπατώ στους κάμπους, συναντώ αλογάκια και πρόβατα. Αλλά πιο πολύ απ' όλα, έχω γνωρίσει πάρα πολύ ενδιαφέροντες ανθρώπους, προσωπικότητες. Bueno, gure greziarrak ematen du laburpentxo bat egiteko, baina, gutxi gorabehera pozten dela berriro hemen egoteaz, beti gustatu izan zaiola Euskal Herria bisitatzea, hemengo inguru naturalak, paisaiak, parkeak, animaliak, zelaiak, itsasoak, bisitatu dituela, eta, bueno, pozten dela berriz ere hemen egoteaz, eta, oso jende atsegina topatzen duela hemen, bai, egunerokoan, eta baita nolabait, bueno, aho jaialdiaren, bai, fauna maitagarri horretan ere, pixkate, bueno, oso jende atsegina topatzen duela. Ifigenia, askotan hitz egin izan dugu euskal mitologiaz, aberatsa dela, eta, greziar mitologia erreferente bat dela, ez, ahozkotasunaren munduan. Nabaritzen duzu zuk mitologia horien influentzia, eragina? Η μυθολογία σε αυτόν τον τόπο είναι πολύ ζωντανή. Παντού, όπου τριγυρνάω, μυρίζει θρύλους, μυρίζει παραμύθια. Και αυτό εμπνέει να αφηγηθείς ιστορίες. Οπότε είναι ένας πολύ, πολύ πλούσιος τόπος και υπάρχουν πάρα πολλές ομοιότητες στις ιστορίες που άκουσα με τους τοπικούς θρύλους και τις μυθολογίες, με αυτές που έχουμε στις ελληνικές ιστορίες και στην ελληνική μυθολογία. Γι' αυτό και εγώ θα πω ιστορίες που θα βρείτε πολύ κοινά στοιχεία με τη δική σας μυθολογία εδώ. Bueno, hemen ere, gutxi gora mitologia hitza, ikus dezakezuen bezala, grekeratik dator, eta horrexegatik, grekeraz ari denean hain errex ulertzen dizkigu hori, eta beste hitzen bat, bapatean hitz batzuekin konektatzen dugu, jatorria bertan dugulako, baina bueno, berak diona da, pertsonaia mitologikoak nolabait bizi dituela edo, inspiratzen dituela kontatzera, gure artean biziko balira bezala edo. Askotan badaudela berdintasunak greziar mitologia eta euskal mitologiaren artean, eta ipuin kontu askotan pertsonaiak, nolabait bi mitologietan azaltzen direla. Eta hurrengo egunetan, greziar mitologiaren inguruan, aurreko egun hauetan eta hurrengo hauetan, ariko dela eta nolabait, ariko dela, bai, ahoz aho jaialdian. Ifigenia, azkeneko galdera bat egingo dizut. Mitologiaz gain beste hainbat gauza ere kontatuko dituzu. Zer lan edo zer ikusiko dugu zehazki ahoz aho jaialdian, azken aurreko egun hauetan eta gaur eta bihar? Θα αφηγηθώ σε αυτό το φεστιβάλ και ιστορίες από την ελληνική μυθολογία, αλλά επίσης και λαϊκά παραδοσιακά παραμύθια και θα τραγουδήσω παραδοσιακά τραγούδια για παιδιά και για ενήλικες. Και επειδή είναι οι μέρες αυτές που πλησιάζουμε προς την 8η του Μάρτη, που είναι η μέρα της γυναίκας, θα αφηγηθώ ιστορίες για γυναίκες, γυναίκες δυνατές. Emakumeetaz ari da azken esaldi hauetan. Bueno, mitologia kontatuko duela orokorrean, baina baita ipuin herrikoiak ere, umeentzat eta helduentzat. Eta gero, berari ere, noski ez zaiola arrotz edo ez zaiola deskuiduan, martxoaren 8aren bueltan gabiltzala, emakumearen nazioarteko egunaren inguruan, eta beraz, emakume indartsuen inguruko ipuinak eta mitoak edo izango direla nolabait ardatz. Aizue, Ifigeniari abesti bat eskatuko diogu, beraz, joango da gure setera. Han kokatzen den bitartean Mairi galdetuko diogu, bai, bueno, ze topatuko dugun datozen egun hauetan, aipatu dugu biharko gala hori, Iruñean izango den gala hori, lau emakume puxkekin gainea, eta nolabait ahozkotasunaren oso oso erreferente diren lau emakumezkoekin, eh? Ba, bai, eta bihar hori Andre Roldan Kolonbiatik dator, eta lekukoa pasako dio Ifigeniak, elkar ezagutuko dira, gero Ifigenia joango da, eta sartuko gara Andre Roldanen astea, esan dezakegula, ez? Bueno, ikuskizun ezberdina ditu, iritsiko gara Aramaiora, Oñatira, Ordizin hasiko gara ja ikuskizunekin ere. Iganden daukagu tailer berezi bat, Intu Jai espazioan Tolosan, bueno, kajatxo batzuk, txotxongiloekin eta itzalekin erabiltzeko eta ipuña kontatzeko txotxongilo txiki batzuekin. Eta asteazkenen adibidez Tolosako Leidorrean, izango dugu gala nagusia, umentzako, hau ez da oso ohikoa jaialdietan, umentzako gala nagusi bat, eta Tolosan bai egiten dela, ez da, ikastetxe guztiko umek gerturatzen dira, bai, istorioekin gozatzeko, 6 artista egongo dira oholtzan, beste hitzordu potenteetako bat gure jaialdia, eta pixkanaka sartuko gara ja jaialdiaren Ekuadorrean, porque oraindik falta zaizkigu dexente. Ados, aizue, egingo dugu gauza bat, gure ohiko eltrebista akustikoen sintonia jarriko dugu, eta segituan ariko gara Ifigeniarekin, hemen zuekin esan bai? Ez dakite kontestua edo abestiaren zea, pixka bat Bai, oraintxe kokatuko dugu, bai, lasai. Ifigenia prest daukagu, Ifigenia, jo pixkat mesedez. Pixka gehiago jo. Bai? Για το τραγούδι. Bale, nahikoa da, oso ondo. Bale, Ifigenia, galdetu behar dizugu abestiaren testuinguruaren inguruan. Zer kontatuko duen entzungo dugun abesti honek? No. Έτοιμη, το τραγούδι. Να cantar. Λοιπόν, θα σας πω ένα τραγούδι τώρα που μιλάει για δύο νέα παιδιά ερωτευμένα που επαναστάτησαν. Είναι το Μαργούδι και ο Αλεξανδρής. Το Μαργούδι αγαπάει τον Αλεξανδρή, μα στο χωριό μιλάνε για αυτούς και η μάνα της της λέει πως πρέπει να τον αφήσει. Μα εκείνη λέει, μάνα, αν θέλεις δείρε με, αλλά εγώ πάλι θα βγαίνω στην αυλή για να βλέπω τον αγαπημένο μου. Ados, bueno, abesti tradizional bat eskainiko digula. Bi gazteren inguruan hitz egiten duena mutil batez eta neska batez. Maiteminduta daude, baina ezkutatu egiten dira haien maitasuna nolabait bizitzerakoan. Herritarrak maitasun istorio honetaz konturatzen dira eta zurrumurrua neskaren amari iristen zaio. Amak mutila gehiago ez ikusteko esaten dio eta neskak oso errebelde esaten dio. Ni neure maitearengana noa eta ez zait axola jotzen banaute. Nahi duzuna egiten nahi baduzu, maite dudan pertsona horrekin elkartzen jarraituko dut. Gutxi gora behera, hauxe kontatu diguna eta orain bai, nahi duzunean. Το Μαργούδι κι η Αλεξανδρής, το Μαργούδι κι η Αλεξανδρής, βγαίνουν στην αυλή κρύφα, κρύφα, βγαίνουν στην αυλή κρύφα, κρύφα. Βρε μαργουδί, να μη βγαίνεις, το πα βρε μαργουδί, να μη βγαίνεις έξω στην αυλή κρύφα, κρυφά, έξω στην αυλή κρύφα, κρυφά. Άμα θέλεις μάνα μ' δείρε με, άμα θέλεις μάνα μ' δείρε με, πάλι εγώ θα βγαίνω στην αυλή για να βλέπω τον Αλεξανδρή. Πάλι εγώ θα βγαίνω στην αυλή για να βλέπω τον Αλεξανδρή. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Ifigenia, Mai Gorostiaga zuri ere mila esker gaur gurera etortzeagatik. Ekaristo. Jarraitu gozatzen Intu Jai jaialdiarekin eta oraindik ere datorren astean akaso elkarrekin egoteko aukera izango dugu. Noski hurrengo astean beste bisita bat, eta a ber ze kontatzen digu jaialdiak. Entzuleok, goizeko 11:30, bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Gure soinua. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1944ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egin zuen debuta The Nice taldearekin eta 70ean Emerson Lake and Palmer supertaldea sortu zuen. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Bino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzi zuen. Tragikoki, bere eskuineko eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bi behatz ezin mugitzea eragin ziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egin zuen 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Eta doinu hauekin aro Victoriarrera egingo dugu bisita azkarra, Eneko Iturri Otamendirekin duela egun batzuk aritu ginen, baina hor utzi genituen hainbat joera eta hainbat produktu nolabait dantzan, eta Eneko, batzuk berreskuratu beharko ditugu, bizi-bizi bada ere. Bai, hori da, bizi-bizi kontatuko ditut. Lehena, odola amonio karbonatoz eta ikatza hutsez garbitzea. Azal txuriak aipatu genuen, nolabait, bazela edertasunaren estereotipo ez, baino bai kara ezaugarrietako bat, eta azal txuriak lortu nahi izanak, tuberkulosia ekartzen zuen, beraz, gorputzeko eta odoleko zikintasun hori garbitzeko, amonio karbonatoz eta ikatza hutsa erabiltzen zuten. Ze ondorio ekarri zituen? Arnasteko arazoak. Horrek beldurra ematen du, baina hortzak garbitzeko ikatza eta amoniakoa erabiltzea? Bai, bueno, gainera neri hortzak garbitzearena da gehiena gustatzen zaitena. Da nere gogokoena. Ze, bueno, zertan datza? Ba, bueno, ahoa garbitzeko modurik hoberena, basokada bat ur amoniako goiara amoniako goiarakada bat zen. Bueno, nahiko teknika kuriosoa, eta hau ez dakit gogoratzen zareten, baina liburu batek aipatzen zuen hau. Liburu horretan gomendatzen da hau. Ze, liburu hori? Bai, liburu hori da... Magia, bai. Magia hori da. Eta bueno, baita ikatz eta ogierrearen hautsekin ere, ba, bueno, garbitzen ziren hortzak. Honek ze ondorio ekarri zituen? Ba, bueno, ba, hortzak usteltzen hasten zirela. Eta beraz, ba, bueno, jende hasi zen alternatiba berriak bilatzen, ezta? Alternatibak denak onak. Denak onak, oso onak. Lehena, mirra, brandia eta kanfor izeneko sustantzia kimiko baten nahasketa. Honek heriotza ere ekar zezaken. Ez zen Ah, oso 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 ondo. Nene, honek heriotza ekar dezake, soluzioa, kokaina. Hori da, soluzioa zein zen, ba, bueno, kokaina hostoa erabiltzea, eta honek ze ekarri zuen? Ba, bueno, kokainarekiko adikzioak. Ahí va. Eta hau da, esango genuke, famatuen eta kokainaren arteko lehenengo harreman estua. Azkena ez, baina. Hau hortza garbitzeko Iker Iriarte, egun on, eh? Egun on, egun Bai, on denoi. parrintza lasai. Segituan Iker Iriarterekin ere ariko gara, baina tira, hau hortza garbitzeko. Baina bai. Aurpegiko imperfekzioak ezkutatzeko beste sistema xelebre xamar bat ere badago. Bai, hori da. Hau ere Pablo Escobarri gustatzen zitzaion. Beruna aurpegiko imperfekzioak ezkutatzeko. Ba, bueno, beruna, hauts kosmetikoak, ba, azala txuritzeko eta tuberkulosiarekin, gaixotasunak, ba, sendatzeko erabiltzen zen. Ezin zuten eta hau da, bitxikeria bat, nahiko kurioso iruditu zitzaidana, ezin zutela aurpegiko espresio horiek erakutsi, ze bestela jartzen zuten oinarri hori pitzatu egiten zen. Eta bueno, besterik gabe. Hala. Eta ze ondorio ekarri zituen? Ba, bueno, zauriak azalean, eta honek okerrera egiten bazuen, ba, geroz eta zauri gehiago, paralisia, burusoiltzea, garun inflamazioa, atrofia muskularra eta kasu batzuetan heriotza. Beraz, hasieran aurpegia mugitu ez, maskara hori ez hausteko, baina gero ezin aurpegia mugitu atrofia sortzen zuelako. Hori da, efectivamente. Ze pentsatu zuten kokainarekin segitzea, ez? Igual berreskuratzeko mugimendua, ba, izan zitekeen. Agian, ez dakigu. Baina beruna ere hemen daukagu eta berriro merkurioa. Merkurioa Bai, berriz ere. askorako ematen ari da azken asteotan, eh? Bai, merkurioak, bueno, merkurioak nik uste zela sustantzia estrella horietako bat, ez da izar horietako bat. Ba, bueno, beruna eta merkurioa begietako pomada eta pintura bezala. Ba, bueno, elementu hauek osatzen zuten, ba, krema bat jartzen zuten begian, ba, tono naturalagoak lortzeko. Ze ondorio ekartzen zituen? Ba, bueno, azala, pozoindu eta dementzia. Eta, claro, hau erabiltzen zuten nolabait orzuelo edo begi txindorrentzako. Eta, baina, bueno, ikusi zutenean, ba, bueno, ez zela oso egokia, beraz, hasi ziren erabiltzen beste kimiko batzuk, adibidez, berun zuria, zinabrioa, antimonioa, eta bermilioia. Denak oso onak. Egia esan, ez ditut ezagutzen, baina izenak ez dauka oso itxura onik, ez? Ez, egia esan ez. Eta, bueno, beste aipatzeko beste bat, hainbat sustantzia toksikorekin egiten zituzten ezpainetakoak. Eta, bueno, besteak beste, zianuro hautsak erabiltzen ziren, ba, merkurioarekin batera ezpainetakoak egiteko, amoniakoa txikitutako eta irakindutako intsektuekin nahastutako, ba, beste ezpainetako bat zen, eta honek ze ekartzen zuen? Heriotza. Alergiak. Ah. Alergiak. Nik uste dut hau izan dela nahiko Light. Bai, lightena, Bai, zianuro hitza entzun eta guk heriotza eramaten dugu gehiago, baina kasu honetan alergia, eh? Hil ez zen inor hiltzen zianuroarekin. Egia dela pixkat Agatha Christie girokoa, ez? Espainietakoa zianuroarekin izan daiteke novela horietako Bai. Zerbait, bai. Bueno, eta amaitzeko, artsenikoa, arropa tintatzeko. Bai, artsenikoa beste klasiko bat, eh? Victoriar garaian. Bueno, artsenikoa, ba, bueno, artsenikoa erabiltzen zen arropako tinte sintetiko bezala. Arropak, kolore berdeak lortzeko. Berderako. Hori da. Koloreak aurpegiko bitxi osagarrietan erakusten ziren baita, bueno, arropetan, eta berdea ez zen, edozein berde, zen Scheele berdea. Asko, asko gustatu zen garai horretan. Hau da Carl Wilhelm Scheelek sortutako berde bat, eta oso aberatsa egin zen baita, bizi tarte horretan, eta garai hartako Londres guztiz erotu zuen kolore honekin. Eta, bueno, zertan datza? Ba, bueno, koloreak hormak margotzeko erabiltzen zen, ondoren soinekoetan tendentzia bihurtu zen kolore hau, gero eskularruak, zapata, buruko apaingarriak, tal, tal, tal. Eta, bueno, ja moda bat bihurtu zen. Hau sortzeko Kobrea artsenikoarekin nahastu behar zen. Beraz, hau ere oso teknika bikaina, esango dugu. Eta bira, kurioso hau oraindik ez zaigu agertu, baina hainbat medikuk metodologia hau salatu egin zuten. Ze esaten zuten toksikoa zala. Ah, beraz, zerbait bazekiten. Bai, zerbait bazekiten. Igual izango zen aurrekari historikoa. Bai, hori da. Nolabait, bueno, gorputz edo edertasunerako produktu toksikoen abisuetan, ez? Hori da. Baina, bueno, azkenen salaketa hau ez zen aurrera atera ze biztanleriaren zati handi batek pentsatzen zuen artsenikoa, ba, medikuntzarako erabiltzen zela eta esaten zuen ez, artsenikoak ezin du txarra izan. Eta beraz, ba, bueno, ez zen aurrera atera. Ondorioak ze izan ziren, ba, bueno, azaleko arazoak, zauriak, azkura, likido arraroen jarioa, berdea, orokorrean, odolarekin botaka burusoiltzea, giltzurrunetako eta gibeletako arazoak, heriotza, eta batez ere haurretan heriotza. Eta bueno, kolore honi baita deitu zitzaion berde hiltzailea. Berdea egon da pixka lotuta beti pozoinen kolorearekin, Bai, agian, eta bai. badauka hola Komikietan eta ere bai. Pixka bat esperantza kolorea, baina era berean heriotz kolorea ere bada pixka bat. Ba, bai. Jende horrek estresa izango zuen? Ez dut uste, eh? Tapia eta Lehturiak bai. Estresa ez zen hiltzen jende hori, baina bestelako kontu ez, antza denez, bai. Estresez ere ez da hilko, <clears throat> Iker Iriarte, baina estu dabil bizitzan aurrea atatzera, atzo ezin izan zuen gurean izan, baina maite dutak prest zituen eta gaur eskatu digu, gaurkora ekarri dugun tarte honetan maite dutak osatu nahi dituela. Barkamenak, zer baino lehen, entzuleei, zuei, toreroek eta uste dut espanta deitzen Oh. Bai. Oh. Ba nere espantarengatik azken ordukoa, izan zelako. Baina, bueno, ba, maite dutak, ditutak kasu honetan lotzeko ezin hobeto etorri zait. Prestatuta neukan, ba, maite dudala lehengo igandean egin genuen plana, lagun baten etxean lau bikote elkartu gure umeekin eta inolako pretentsiorik gabe maite duzun jende horrekin eguna jan eta edanean pasatzea. Baina, bueno, bizitzak, hoxe aurkiatik frentzua ditu igandean horrelako egun ona pasa, baina atzo lagun min gertuko lagun baten, aita joan zitzaigun. Gaur goaz, hiletara eta beraz Jon Espilari, ba, asko maite duela esan nahi diot. Beste adiskide min batek ere, ba, gaixo dagoela, esan berri digu. Bihar joango natzaio bisitan, eta berari ere badakit irratsaio hau entzuten duela eta asko maite eta asko estimatzen duala esan nahi diot. Ba, besarkada bat, hemendik biei. Josu Jon Imazentzat besarkada? Ez, eta ez dut maitean Josu Jon Imaz. Ta nik uste dut, azalpenik eman beharrik ez dagoela. <laughs> Beste gabe. Beste gabe. Josu Jon. Tira, ba, Iker Iriartek bere maite dut eta maite dut ez ekarri du, ez du maite Josu Jon Imaz, ezin imajina dezakigu zergatik entzuleok, baina gaur arrakala digitalaren kontra. Hemen ez dago alde, beti kontra. Batzuetan izaten da kontra eta pixkat alde, alde eta pixkat kontra, gaurkoa da erabat kontra. Bai, galdera bat luzatu hasi nahi nuke tertulia hau. Bota. Zer da arrakala digitala? Nola definituko zenutekete arrakala digitala? Ba, arrakala digitala da... Kontestuan jartzeko, jakiteko zertaz ari garen hizketan, eta entzuleek ere bai. Teknologiaren garapenaren ondorioz, talde desberdinen artean sortzen diren desberdintasunak. Ez? Izan daitezke. Bai, esan behar nuen belaunaldi arte, baina ez du zertan. Ez du zertan, ez? Bai. Ez du zertan. Ez, nik hori esango nuke baita. Bai, zuk esan duzu. Bai, teknologia ezagutza arrakala finean, ez? Ba, talde batzuk gehiago edo gutxiago, jakin dezaketela. Kontua da, arrakala hori batzutan pixkat bortxatzera erabiltzen dela. Ze gizarte bezala behartuta gaude, teknologikoki gauza batzuk ezagutzera, agian ezagutzen ez ditugunak, ez? Gustatu zaizu gure definizioa? Harri eta zor. Pentsatzen ari nintzen beste bi hauek ez dute hobetuko. Ez, garbi zegoen. Azalpena. Ba, nik arrakala digitala diskriminazioarekin lotzen dut. Mundu diskriminatzaile batean bizi gara, dena da diskriminatzailea. Nik uste dut diskriminatzaile hitza ezagun batez ere euskarari lotuta egin dala. Adibidez, apustu egingo nuke gure amak, orain gutxi arte diskriminatzaile hitzaren esanahia ez zekiela euskararekin eta lotu duten arte, ez da? Euskara diskriminatzailea omen da. Bai lanpostu publikoetarako, eskoletarako, bizitzarako, ba noski dela diskriminatzailea, izango ez da ba, diskriminatzailea, eta gainera diskriminatzaileago izatea nahi, orain dena baino. Adibidez, nik Municheko udaletxean lan egin behar badut, alemana jakin beharra daukat, eta proba batzuk pasa behar ditut. Hori ez al da diskriminatzailea, hori baino diskriminatzaileagorik. Hori pauso bat urrunago eman da. Poliziak kontrol batean geratzen gaituenean eta gaztelera batuan hitz egin behar dugunean, hor ez al dago diskriminaziorik. Edo orain gure haurra jaio eta paper kontuekin hainbeste buelta egin behar dana gaztelera hutsean, hori ez al da diskriminatzailea administrazio publikoan. Eta azken adibide bat jarriko dizuet, sinpleagoa. Kiroldegiko sozio izateko hilean hainbat diru ordaindu beharra dago. Edo elkarte gastronomiko bateko sozio izateko, hori ere diskriminatzailea da, ez da? Hala da. Orduan, dena da diskriminatzailea gaur egungo gizarte honetan, nire iritziz, baina diskriminatzaileetan diskriminatzaileena iruditzen zait arrakala digitala dela, edo hor dagoela piramidearen puntan. Aseguruak, bankuak, peajeak, medikuak, ITV-a, unibertsitatea, tren eta autobus ordutegiak, udaletxeetako tramiteak, supermerkatuak. Ez dakit, niki batzuk edo ateratzeari naiz pentsatzen jarriko duena norbaitekin hitz egin nahi dut. Paperak leku fisiko batean aurkeztu nahi ditut. Horrelako kanpaina baten alde nago, eta nik uste arrakasta handia edukiko lukeela. Bai. Ez daukat zalantzarik, baina uste dut erresistentzia horretan pixkat amore ematen joan garela, ez? Bai. Banketxeetan ere ordutegia murriztu eta dirua sartzeko, ez, goizeko 9:00 9:17 daukazu, ez? Pixkat ironiaz eta esageratuz, baina erresistentzia horiek gero ez ditu egiten, ez? Amore emateko joera handia izaten dugu, eta askotan tramitazio elektronikoarekin zenbat burua uste, uste dut entzuleen artean inor geratuko zela beka batetik, lehiaketa publiko batetik, edo horrelako tramite burokratiko batekin ezin asmatuta epetik kanpo, ba, sistemak ez ziolako funtzionatzen, eta gainera sistema horri soluzio emateko modurik ere askotan ez dutelako topatzen. Eta bai, baina hor erresistentzian uste dut hori dela, ez, amore ematen dugula, azkenean estoizismo puntu batekin goazela dena onartzen, ez? Amorek esan nahi bikoitza dauka eta bankuetan amore ez, bankuei su eman beharra dago. Ba, bai. Gauzatxo bat kontatu nahi nizueke, nik uste dut oso bisuala eta oso ulergarria izango dana. Gure ama hartuko dut adibidetzat, zuen entzulerik finena. Ah, bai. Bai, entzuten Nola izena du amak? Da, Josepi. Josepi, hemendik muxu handi handi bat, eh? Bigarren kafea egiten dugunon eskutik, eta bide batez baita zure semearen eskutik, espero dut. Bai, gero eta bazkaltzera noa, ama goatu bazkaltzera noala, gaur, zurera. Gure ama Aian jaio zan, Aia kostako Aian, ez Ataungo Aian, mendian dagoen baserri batean, Anduti izena du baserriak, alarguna da, aita orain dala 12-13 urte hil zitzaigun, eta 83 urte dauzka gure amak. Ia eskolatu gabea, ba, badakizue, belaunaldi hartako jende asko bezala, gerra ondorena, gazterik lanean hasi behar, joskuntzan aritu zan, kontserba fabriketan, Arantzazuko hotelean ere bai. Eta gure ama da, claro, nik ama dut, baina nik ezagutzen dudan pertsonarik inteligente azkarrenetako bat, langilea, ona, ba, sentitzen dut analfabeto bihurtu dutela bere 83 urtean. Zer da kontua? Berari guzti hau ez zaiola interesatzen. Gure amak formatzen segitzen du, baina gehiago intelektualki. Formazio klase honetarako interesik ez dauka, ez zaiolako gustatzen. Adibidez, ni kapaz naiz gure amarekin bazkaltzen ari garela hitz egiten edo eztabaidan aritzeko, Xabiertxo liburuaren azken edizioko esaldi baten ordena ez zaiolako egokia iruditzen, adibidez. Edo pelotariek, gaur egun oso modan dago, pelotariei elkarrizketak egiten dizkietenean, kazetariak eskerrik asko esaten die, eta pelotaria normalean zuei edo ez dakit zer erantzuten du, eta gure amak esaten du, ez horregatik erantzun behar da. Edo lehengo astekoa, aritu ginen bazkari osoa, ze ezberdintasun ote dagoen joan behar dut eta joan beharra daukat esaldien artean. Ba, pentsa gure etxeko bazkariak eta nolakoak izaten dien amarekin, ezta? <laughs> Hemen informazio gehigarri bat daukagu. Urtero etxeko leihoan egoten da Josepi astelen inauterin eroetxekin zezen eta txarangaekin pasatzen garenean, kaso egiteko zai! Halaxe eta Julen Goikoetxea jakinarazi du. <laughs> Bai, asmatuko zenuen nork idatzi digun, ezta? Horrek badakizu ez esan nahi duen, ba Julen ere han egoten dala astelehenero. <laughs> Hori da. Inauteritan. Ez pairi gabe eta eskerrak egoten den, bonboak gidatzea, o txaranga bonboarekin gidatzea garrantzitsua baita, ez pentsa? Bai, bonboa txarangarekin baino errexago, bai. <laughs> Ba, gure ama bere 83 urteetan, ba, pentsatu, ja heldua zela alfabetatutako pertsona bat, zenbat, oraindik ikasteko gogo eta bere kezka horiekin bizi da. Batez ere kezka intelektualak, erlijiosoak, hizkuntzari dagokionak. Gure amak ez du jakin nahi Baku kodea zer dan, jakinarazpenen postontzia zer dan, eta mugikorrik ez du eduki nahi. Nun uzten ditu guzti honek, arrakala honek gure zaharrak? Hementxe Indiokerrek idatzi du, ni ere super ados. Non uzten dituen galdera hori airean utzi nahi izan dugu? Ba, jokoz kanpo uzten ditu. Eta gainera askotan, kudeatzaileen eta funtzionarioen edota langile publiko horien eskutan, ez hau egin behar duzu. Ez dut esaten inork laguntzen ez dienik hori egiten. Esaten dut laguntzen ez dienik badagoela behintzat nik ikusten ditudalako. Eta askotan amorrazita batzutan niri egokitzen zait edo guri ez, nahi baduzu lagunduko dizut. Ni ere igual ez naiz trebena, baino ziurrenik, ba zu baino gehiago, ez, han dagoen, andre edo gizon heldu horri. Bai, uste dut hor gizatasuna pikutara joan zaigula neurri handi batean, horrelako, bai, muga horiek ezartzen dizkigunean, ez? Bai, eta hor daude gaina, ez dakit, ja kapitalismoa ora sartuko ginateke agian, baina nik mugikorrik gabe bizi nahi baldin badut ez daukat eskubiderik. Gaur egun mugikorrik eduki gabe ia ezin duzu ezer egin. Ez txartel bat erosi, ez bankuko gestio bat egin, denerako behar da mugikorra. Ia behartuta zaude mugikor bat edukitzera, ez da? Ba, nora eramaten gaitu guzti horrek. Gero, Zahartzaro aktiboaren aldeko sekulako promozioak, kanpainak egiten dituzte, are orain gehiago seguruena hauteskundeak ere pixkanaka gerturatzen ari diren honetan, baina gero iruditzen zait oinarrizko kasuetan eta gauza hauetan bizkarra ematen dietela edo bizkarra ematen diegula. Eta ez zaharrenei bakarrik. Nik neronek dirua bankuan badaukat, edo gasolindegian gasolina bota behar badiot kotxeari, edo aireportuan maletak fakturatu behar baldin baditut, nik nahiago dut norbait etortzea nigana kontu batzuk esan, hitz egin ahal izatea, arazoren bat baldin badago ere norbait edukitzea aurrez aurre hitz egingo duzuna, ezta? Zuei ez al zaizue inoiz egokitu, ez al dizue frustraziorik eragiten deitu nunbaitera horrelako gestioren bat egiteko, eta da, euskera hitz nahi duzu, sakatu bat, erderaz sakatu nahi duzu, bi, ez dakit zer, hiru, eta norbaitekin hitz egin nahi baldin baduzu, lau. Jartzen dute hari musikala, altabozari ematen diozu, sukaldean porru patata prestatzen ari zeala, oraindik inork ezin du hitz egin zurekin, horrelako bi hiru bukle egiten ditu, orain ezin dugu zurekin hitz egin, klonk. Eta behin eta berriro, ez da, bukle hori. Saltzen digute askatasun pertsonala izango balitz bezala, iruditzen zait, eta iruditzen zait gu ohartzerako sekulako gola sartu digutela kontu guzti honekin. Gaur egun peajetan ez dago inor, aireportutan ez dago inor, supermerkatuetan zailagoa bihurtzen ari da norbaiten hau da, pertsona fisiko bat dagoen tokian ordaindu ahal izatea zure produktuak, eta iruditzen zait badaukagula hor ze pentsatu handia eta zer egin handia. Ez diot denak fisikoa eta aurrez aurrekoa izan behar duenik. Agian bagaude belaunaldi batzuk honekin jaio garenak eta erraminta hauek guretzat oso erabilgarriak eta izan daitezkeenak. Baina badago beste belaunaldi bat edo besterik gabe hori egin nahi ez duena, eta nik uste horiei ere aukera eman behar zaiela, izan aireportu, izan udaletxe, izan autopistako peaje dena delako tokietan, eurek nahi duten aukeratzeko, baina izan dadila aukera bat eta ez bortxaz inposatutako gauza bat, ezta? Eta frustrantea izan behar du, ez dakit, nere ama bezalako pertsona inteligente, azkar, formatu bat, hain inutila sentitzea bere 83 urtetan, ba kontxo, zertan ari gara. Zati horren falta izan, zurekin juntzen zatila, nola izango zen dena, zu hemen bazina, ez zauden momentu horietan, aspaldiko hitzetan, esan gabe dauden guztiak. Zer da aurrerapena? Makinekin hitz egitea? Horri deitzea diogu aurrerapena. Benetan? Edo hori saldu nahi digute geroz eta eskulan gutxiago egon dadin, ja iritsi da, baina hemendik ez dakit, hau pauso erraldoiz joango da aurreratzen inteligentzia artifizialaren kontu honekin eta ez da. Eta, bueno, ez dakit, neri oraindik gauza marabillosoa iruditzen zait Tolosan merkatura etorri, bi porru erosi, ogi bat erosi, bertakoekin hitz egin, norbaitekin txakolin bat edatera joan gero, eta uste dut hor guzti honen atzean oinarri handi bat dagoela, ze gizarte modu egiten ari garen, diren edo duten, esango nizueke. Eta amaitzeko, kasu pixka bat gaitik alde eginez, baina kasu egitearen gaiarekin amaitu nahi nuke. Zuk makina bati ez diozu kasu egiten, ez da? Ni ne ordenagailuari edo telefonoari ez diot esatean kaixo egun on. Bueno, gaur egun igual hori ere bai, ez? Hori ere bai. Iritsiko zen. Iruditzen zait oso euskaldunon jarrera izan dala sartu harategira edo sartu farmaziara eta kaixo egun on, zein da azkenengoa edo kalean pasa eta ezagutzen ez baldin baduzu ere kasu egitea edo mendian ere parekoari beti diozala egitea, oso euskaldunon ohiturak iruditu zaizkit. Eta azken aldian arreta jartzen ari naiz, eta iruditzen zait galtzen ari dala. Jendea ia tokietara ez da agurrak emanez sartzen, alde egiterakoan, ez da agurtzen, eta ez dakit, oso ohitura hiritarrak iruditzen zait herri txikietara eta mendira eraman ditugula, ohitura hiritar txarrak alderantziz izan behar zukeenean. Nik nahiagoko nuke herri txikietako edo mendiko ohitura horiek hiri handietara ekarriko bagenitu. Ta, ez dakit oso ondo ote gabiltzan. Iker Iriarte, eskerrik asko. Ez horregatik. Ba, bihar arte, Eneko, bihar arte Goiuri eta zuek entzuleok plazer baduzue. Bai. Goizeko 10:05ean hementxe izango gara, Naiz Irratian informazioaren txanda orain. Keep calm and bigarren kafea.